Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Atal honetan, Baztan bidasoako mugetatik pasatu ziren portugaldar migratzaileez mintzatuko gara. Portugalen, Espainian bezala, diktadura bat zegoen, Salazarren diktadura. Horren ondorioz, portugaldar raunitzek Frantziara emigratzea erabaki zuten. Bertako kontrabandistek muga gainditzen lagundu zieten. Portugalen Salazarrek eskuratu zuen boterea. Salazarrek, Frankok bezala, diktadura nazional katolikoa ezarri zuen. Mila 1926an hasi zen Salazarren diktadura eta 1974an bukatu Klabelinen iraultza gertatu zenean. Orduan daukagu, esaten dute Europan, eta hala da, zenbatuz Europan gertaturiko diktadurarik luzeena izan zela Salazarrena. Orduan, garai honetan, miseria ere bazegoen, janari falta izugarria, langabezi izugarria, eta baita ere beranduziago 71an hasi ziren koloniak independizatu nahian eta gerra, Afrikako koloniak eta gerra hasi zen. Orduan, badela eta bestea dela ere jendeak handikan ihes egin nahi zuen. Bai, noski, diktadura guztietan bezala, Portugaleko diktaduran, Salazarren diktaduran errepresioa egon zen, bai. Diktadura horretan, miseria izan zen. Jendiak gozia pasatzen zuen, egia da nekazaritzarako oso lur eremu txikiak zituztela, eta nahiko pobreak ere. Orduan, familiak ezin zuten lur eremu txikiaietatik bizitu. 60. hamarkadan Portugaldar haunditzek Frantziara migratu zuten. Lan baldintzak hobetzeko, iheslari politikoak zirelako edo Angolako gerran parte hartu nahi ez zutelako. Garairik potentena edo izan zen 1956an hasi eta 1960 bitarte horretan. Hori izan zen momenturik gehien pasatu ziren momentu izan zen. Dena dela, lehenagotik ere, 1956-1958an ere, izan ziren Portugaldarra Frantzira joan zirenak, baina hauek legalki edo Frantziak eskaturik kontratuekin eta abar joan ziren. Baita ere, gerran ere, lehenengo mundu gerran ere, egon ziren Portugaldarrak, eta hori ezin ahaztu. Hauek mutil gazteak, hau da, gerrara ez joateko ihes egiten zutenak izaten ziren, mutil gazteak eta gizon gazteak ere berdin. Gerrara ez joateko eta miseriatikan edo nolabait ateratzeko nahian ihes egiten zuten.
Orduan, ihes egiten zuten, bi modura egin ziteken, edo pasatzaileekin, pasatzaileen laguntzarekin, edo besteaz beraien kabuz. Horrelakoak azken beraien kabuz eta saiatu zirenak ezagutzen ditut, eta harrapatuak ere bai, bueltatuak Portugalera, eta gero berriro pasatzaileekin pasatutakoak. Orduan, batez ere gizon gazte, mutil gazteak, eta gero emakumeak ere bai izan ziren. Hemen oso sare osatuak izaten ziren, bat baina gehiago eta ez ziren fijoa gainera. Orduan, normalean Portugalen izaten ziren persona desberdinak, edo ferietan askotan, edo denda desberdinetan, edo ahoz bazekiten, ez? Nortzu ziren kontaktua egiten edo harremanak sustatzen zutenak. Orduan, persona hauek bazeukaten beste persona bat, pasatzailea esaterako, portugaldar pasatzailea. Eta hone bazeukan euskaldun baten harremana, euskaldun batekin harremana, lana egiteko harremana. Orduan, antolatzen zuten, Portugalen bertan antolatzen zituzten taldeak, eta gero hemendikan, Euskal Herritikan joaten ziren, Portugaleraino edo Espainia aldean gelditzen ziren, segun eta orduan hartzen zituzten portugaldarrak, onuntza ekarri, askotan muga pasatu baina lehen egoten ziren edo bordetan egunez deskansatzen edo beste tokietan, eta ero hurrengo gauean edo pasatzen zituzten bestaldera. Hori mugatik oso gertura ekartzen bazituzten, baina demagun gelditzen balin baziren Iruñatikan pixkat iparralderago, orduan 2 edo 3 eguneko mendi bilbidea egin behar zuten pasatzailearekin. Arriskuak zeuden, gehienetan ez zuten ohiturari, mendietan ibiltzeko ohitura handirik ez zuten edukitzen, eta hemengo mendietatik azkar ibili behar zen, Guardia Zibilak eltzetzuak edo ez harrapatzeko. Orduan, edo istripuak gertatu izan ziren, istripua gertatutakoak, edo bestenaz ere, eta zoritxarrez, eta hau dugu gure historia beltza, erailak ere izan ziren. Gutxi, egia, baina izan zirenak, ez ziren zergatikan gertatu behar izan. Eta gero ere, bidasoa erreka guruzatzea ere nahiko arriskutsua zen. Orduan batzutan beraiek bere kabuz ere egiten zuten, pasatze hori lortu nahi zuten pasatzea, eta hori bidasoan ere itotakoak izan dira bai. Orokorrean esan dezaket bere pasatzailea bere lana egin zutela. Lan bat beraiek horrela hartzen zuten, lana bat zen, diru bat hartzen zuten lana horren truke, eta lana hori ahalik eta hoberen edo helburua lorturik egiten zuten. Baina egia da, mugalari batzuk, pasatzaile batzuk gaizki, baina okerrago portatu izan zirela. Oso gaizki, gizakia portatu behar ez den modura. Ni herriunten sortu nintzen, eta herri hau mugatik hurbil dago, gainera pasabidearen nahiko erresa da, eta hori dela eta hemen betidanik izan da trafikoa aratunet, eta bai personena, bai animaliena eta bai ondasunena, ez? Eta hortaz baditugu, adibidez hemendik lehenengo munduko gerratik, hainbertze iparraldetik, Euskal iparraldetik unet etorri zirenak gerratik igez,
bertzegi 0,36ko gerran kontrarioa gertatu zen, eta ohitua gaude hemengo jendeak, edo izan gara beti hemengo jendeak, aratunet ibiltzera, gainera salto txiki bat egin eta herrialdez aldatu egiten zinelako, ez? Eta, bueno, orduen portu esekinek gauza berdinezen ez ziren hemengoak, baina hala eta guztiz ere hemendik pastu behar zuten, eta hemengo beraien pasaerak garrantzia handia izan zuen momentu hartan. Ni aurra nintzenean momentu batean herri honetan bazeuden 20 etxe zeinek zituzten nazionalitate frantsesa. Alde horretatik zenolako nazioak eta zenolako euskaldunak edekiak egon gara eta horrela irakusten du edukiak izan garela eta batetik bertzera inolako arazorik gero horren gainean oinarritzen da gero portugesekin izandako pasaera berezia, baina gaia ez da bakarrik portugesekin izan, hemen beti pasabideak izan dira, eta gehien bat iparraldetik eta ipar eta euskal herrien artean. Portugalen denbora haietan Salazar zen presidentia, diktadorea hemen Francoaren antzeko zerbait bat zen ure, eta ure hilbetare bertze ondokoa berdintzu gertatu zen, ez? Ze pasten zen Portugalen? Portugalen aberats gutxi batzu baziren, baina oso aberatsak koloniak tarteko izena zituztelakotz, eta handik lapurtu zituztenak bere ganatu zituzten, eta Portugalgo herria oso pobrea zen. Momentu batean, hango beltzak hasi ziren ere borrokan beren independentziaren alde, eta orduan derrigortzen zituen Portugalgo gobernua bereien gazteak, Portugaleko gazteak gatera Afrikara, Mozambike, eta horietara arat joatea gerrara, eta edo bestenaz 4 urteko zerbitzu militarra egin behar zuten, ez? Eta horrelako egoera batean, eta ikusiz gainera, beraiek ere deus ez zutela, etxean jateko gutxi zegoela, orduan hasi ziren Frantzialdera jotzen, bertze bizimodu bat bilatzeko, ogia bilatzeko, eta baita ere, errepresiotik alde egiteko, ez? Horiek ziren handik heldu zirenak, eta normalean zen jende pobrea, jende langilea, esku langileak, unet itote zirenak. Gertatu zena da, gero apirilaren 25 gertatuta gero eta Portugaldarrak ihes egin behar izan zutenean eta Portugalen ere errevoluzioa egin zenez, orduan bazen Portugalen polizia sekreta torturatzaile ospetsu batzukan tartean zeudena lapide deitzen zena, eta gero lapidekoak ere ibili ziren ieska lehen langileak ibilitako bide berbera erabiliz, hemengo jendea pasatzaileak ere ezagiten xuxen zeintzu ziren edo ze pentsatzen duten bakotxak. Baina, hori gertatu zen ikusteko nola, politikan gauza gertatzen diren badirudi gauz batzuk momentu batean zer nahi badirela eta beste momentutan kontrakoa berriz da jainkotu egiten den gauza, ez? Holaxe gertatu zen Portugalekin, baina, hemen pasatzaile hauniz bat zeuden ingurunten, zerengatik, gainera geografia maior puntu estrategiko batean zegoen, eta, hemengo jendea bazekeen eta zautzen zuen horren inguruan asko, eta gauza bai erran nahi dut. Beti horren inguruan norbaitek aipatzen duelek, berela norbaitek egiten du hausnarketa bai, baina gero gaizki tratatzen omen zituzten, eta errekara botatzen, eta zizerta bezer. Hemen ez dago errekarik non norbaititu deiteken baztan aldean eta maiurren konkretuki, eta pasatzaileak normalean ez ziren jende gaiztoak, gertatzen dena da, nolabait ere kriminalizatu nahi dutenez beti jende pobreak emigratzea eta bertzelekotara gatea ogibidea bila, orduan egiten dituzte horrelako hausnarketak eta kriminalizatu egiten dituzte antolatzaileak edo pasatzaileak, baina hemengo jendea oso jende xumea zen, eta jornal baten truke arrisku handiak ere hartzen zituzten. Horrelako gauza asko erran dire, ez? Baina bereiek zituzten baldintzak oso gorra ziren. Niko kuantut talde bat hemen arpatua, eta beraiek kalzontziloetan zituztenak 500 pestako bileteak, josiak. Ez zuten deus jateko ogipuska bat, bolsa bat ogipuskez beteta, eta hure zen nahi dut miseri gorri-gorrian egiten zuten aurrera.
Gero betikoa, zerran dut, bat edo gehiago, bat baino gehiago ito egin direla, nik ez dut erten ez gertatu zen Mugairetik behiti, baina erten aldutena Mugairetik goiti, non alkurruzk asko kartzen zituzten eta ikusiz lekua, baina badago bertze gauza bat ere hortaz aparte, kontutan eduki behar dugu, eta ni ez nahiz norbait jipoitzearen alde, baina kontutan eduki behar dugu gatentzela pasatzaile bat igual 30 portugesekin. Momentu batean liskar bat sortzen bazen edo edozen jaleo balin bazen, ze demonio pasten zen, nahi dute, arriskuak oso handiak ziren, eta horrek ere beldurra sartzen du, baina nik uste dut ezin dela kriminalizatu den. Kusko duzu orai ere, eta kusi duzu gaur eguardian eman diren berrietan, nola kriminalizatzen ari dire ere sare bat antolatua dena Bilbotik Parisera edo ez da nola, orai, igesik dabiltza edo ogibide bilan dabiltzen zenbait jende, nola kriminalizatzen dituzte, eta nik uste dut aski dela kriminalizatzea, hemen kriminal bakarrak dire horrelako egoerak eta horrelako beharrak sortu egiten dituzten personak. Ez naski, gero, jornal baten truke edo, edo labangabezian daudelakotz edo horrelako zerbait gertatzen zaie. Dena den horren inguruan eta ez naski Portugaldarren inguruan, baizik eta Malidarren inguruan Salvadorre baditu berso zoragarri batzuk, zeren lau maliar, gainera gaurko gunean begira nola dauden, lau maliar borda batean gelditu ziren inoretzen tori beraien bila eta hotzaz hil ziren, horren hoiei botatako berso zoragarriak dire. Horrelakoak gertatuko diren gozea dagoen bitartean eta esplotazioa dagoen tartean eta injustizia dauden tartean horrelako gauza gertatuko dire eta hori etzaile inoiz leporatzen pasatzailei, baiziken eta horrelako egoerak sortu egiten dituztenei, sortu eta mantendu eta elikatu egiten dituztenei. Mugalariak ziren jende arruntak, baina bazegoen ere zenbait jende, ordura arte igual zaldia pasanta oso trebeak izena zirenak, utzi egin zutela portuesekin ibili behar zenean betire arriskuak askoz ere handiagoa zirelakotz, eta beldurra ematen zuelakotz, eta bertze aldetik ere jendekin horrela eritzea, beraiek ere beldurra bazutelakotz, ez? Baina bertzenaz jende arrunta, jende normala zen, jornal bat irabazten zuen, eta hemen Euskal Herrian haizten errandudan moduan, beti egin den zerbait egiten ari zirelako, lagundu jendea pasten alde batetik bertzera, arrazoi ekonomikoengatik, eta behar bada bertze arrazoiak ere izate zitezken, baina arrazoiengatik, eta hoi zen, pasatzaileak ziren erabat jende arrunta, gainera disfrazen bat edo patzen zuten posakasore, baina nik entzuna dudanez eta nik dakidanez gure herrian oso pasatzaile honak izan ziren eta jende oso zintzoak ere hor aritzen zirenak. Eta bat gainera atxilotu egin zuten ere momentu batean, baina hemen ez da inoiz kasurik entzun pasatzailean kontra. Gai tristea, erabat tristea, baina gaurkotasun handikoa da gaia orai ere. Zeren eta jendeak ezin du bere lekuan bizi, eta ez bakarrik ezin da leku zaldatu bere ogibide hobe bat ten bila. Horrengatik, erabat hor gertatutakoa, gaurko egunean ikusten ari garenaren antzekoa da, hor Mediterraneoan gertatzen dena ikaragarria da. Mundu unten badaude ontasun pilaka eta nik ez da zertaz batzuk sortu behar dugu ogi bat besapean eta bertzea deus gabe. Denendako balin bada, denen artean politikariak egin beharko luketen lehendabiziko gauza izan zen gauzak ongi antolatu, gauzak ongi banatu eta sortzen diren mundu guztiak ogi bidie izatea, ziurtatzea beraiekin gertatzen dena. Horai ikusten ari gara, trafiko, ez trafiko, jendeekin zenolako astakeriek egiten ari diren, edo ari garen, zerengatik azken finean denak ere hor gaude nahi eta ez salsortan sartuak, eta, hoi ikaragarria gertatzen ari dena, Karabajal edo plaian ikusi genuena, Guardia Zibilek tiroka ineriken heldu ziren Afrikar batzun kontra, eta antxe ito zituzten denak, eta ez da ezer pastu, ez da epaiketarik ere egin, edo libre atra dire epaiketatik ere. Jendeak badu eskubidea, eta hori erraten dutena,
niretzat telebistan entzuten aldudan hitzik gogorrena da erraten dutena emigrazion ilegal. Noiztik eta nola izan daiteke emigrazioa ogibide biltzea ilegala. Zer dire, lehoiak ilegalak dire, katen direlako bertzeleku betera jateko abila, edo nik ez da zer usoak pasten direlako zaizean horiek ere ilegalak dira. Legalitatea asmakizun hutsa da, konfunditzeko edo okertzeko hitza, eta hemen ez dago inolako ilegaltasunik bakarrik jendeak bilatu behar du eta denek pasatzaile izan beharko genuke gutxi batzuk ez izateko dena eta azken finean justizia baten bila aritzeko eta ez bakarrik gure etxetik salatzeko ez dakiz zer nork egin duen, baizik eta gu ere barnortan sartzea buru belarri dagoen egoera oso gogorra delakotz eta jende guztiak ogibidea izateko duen beharra edo hori dena guk babestu egin behar dugu. Hainbertze jende beharretan, eta beharretan ezpazen etzen tortzen ziren kondizionetan, hainbertze sufrituz eta seguraski hainbertze diru gostaz, eta diru baino gehiago beren sakrifizio personala. Hainbertze jende olatortziak ze balorazio egiten du, zerengatik gaurko unean ere, Mediterraneoan pasten denakin parekatzen dut, Mediterraneoa ez zuten pasten, baina haunizian jende nola behartzen duen gizarte batean, justu ez den gizarte batean, urrun eta sufrimentuekin behar den lekure abietzen da jendea bere bizi hobe bat nolapait konsegitzekotan, ez? Eta portugesean egoera 5 edo 7 urtez, nik nire ustez eta oroitzapena dutola 5-7 urtez abietu zirela Portugaletik Frantzire gatekotan lanera, eta bertzeatzu baitere eskapo politiko jende, eskapo zabilena politikoki biztetean aprobetxatzen zuen handi lekutzeko, pues bi arrazoiengatik hainbertze mileka eta mileka jende pues, pastu ziren Portugaldik Frantzire. Eta Portugaldik Frantzire pasteragoen hemendik Euskal Herrien, eta konkretoki Baztango eta Errekaunteko mugeti pastu ziren. Mileka eta mileka. Eta orden, balorazioa da zein tristia den hoi kusidune bizitzen dugune, bizitzen ari dela bertzea uniz jende orain, pues, urrundik Europaldera joz, beren bizie aitzine eta atranaian. Horren, egiten ez dakit zehitzek ere patzen aldiren, nolapait nazio batean edo leku batean edo lurralde batean, zertaraino sufrimentu eta zertaraino bortxatu egizeten alden gizarte oso bat eskapo gatereko, ez? Hoide ez duten hau ulertzen nola posible den gobernu mota bat edo gobernatzen ari diren jendeak zein gutxi maiteuten hau nitzaldiz beren ondoko biztaileak, edo beren jendea. Xotero Etxandik, Arraiozko herritarrak, bere aitarekin batera portugaldar migratzaileak muga pasatzen lagundu zituen. Ni pasatzen ez naiz, aitu. Hoi bai, eskuet botatzen ginen aitei, Salvador Etxandi zen gure aite, elordikoa, eta lagundu bai, igual basterrok behiretzen ja norbait bazen, igual Guardia Zibilen aldetik altxatuek edo ibiltzen baiziren, nola, orden guk egiten ginen espian lana, espilanak behiretzen tola. Hoi bai, ez haunitzik, baina hortan aitu gara. Eta gero laguntzen, gehien bat, baserrien, tokatu izin zaigu denetaik, eta lagundu bai, baserrien igual, behin betian Osaba aitzinean torri zen, Osaba Martintxo, aitzinean abisetzera,
animaliak eta dena behitiko landara ateratzeko, denbora txarra zen, oso txarra gainera, uri eta erdik azkara barra, eta haziendak atradituen kanpora, eta bete eskatu zagun bezala, bete iretzez behitie dena, eta Portugaldar jendea, emakume eta gizona barnat sartu zuzten denak, eta gero berriz, goitean kriston sua, beren arropak idortzeko eta hola bizi ginen. Gure aite horrengatik, gure aite alderdi hortaik miresten dut nola tratatzen zituen, nire ustez persona bezala, eta ala behar litzeke, eta miresten dut tratu altzuen, bere neurien altzuen tratu ona matentziola eta zainduz alderdi hortaik eta hola. Bere humanidadea eta humanidade hitze ez da bakarrik, da bertzetan pentsatzea batetik bertzera pentsatzea zu bezaleko bat aizarela azkenian pasten bertzaldera. Eta zaindu baizule, alduzun moduen, ez? Kontrabando mundu hortan baziren batzeuk nausiek errandezaun. Horiek zuzten harremana bai Portugalen eta zazi nola zuzten. Seguro sare bat bazela, bai lehenbizko Portugalen berian eta gero kontrabandiste nausi horiekin. Orden nausi horiek ziren kontaktuan jartzen zirenak gure aitekin, ez? Segunetan noratgan eta talde bat izin zela, ez dakit 100 edo 200 jende edo gehiagokoak, ez? Eta garraiatzeko. Eta orden segun zenbat jende zen, kontrabandiste gure aitekin batean, bazuen bere ekipo, gaintziren 3 lagun, 4 edo 5. Segun zenbat ziren, tartekatuz gaten ziren kontrabandiste jendia ez galtzeko. Zertaz, gabaz eta izautzen ez duzun lekuen, espaizu onduan norbait gia iten duena, galtzen altzara eta gabaz gainera lerroan ibiltzekin jendia, kontrabandiste bat baino gehiago jartzen ziren tartekatuz, ez? Beren artean. Harremanetan, erten datzut, hemen ez urrungo jendia izaune dena, kontrabandiste buru iten zuten horiek, jartzen ziren kontaktuan gure aitekin. Horiek ziren ordaintzen zutenak eta gauzei dena, eta harremanak zuztenak goi mailakoak. Eta bertze ize, hoixen, ez dakit. Eta, gure aite erraintzioten hondik, ganbartzuten ultzamara eske, ze puntutera, edo hartzen zuzten urrengoan anizen, almando zen, edo belaten. Eta pasten zuzten hemen barna, mugaldera, frantziko mugaldera, frantzikoa deitzen den, mugaldera, eskizaroi bordaldetik, edo arizkun aldera, bakarron batzu, baina gehienak ere, eskizaroiko, belaten barna, legaten barna, eskizaroi aldera eta horri biltzen ziren. Azkenean, muge aldera, ez? Hemen barna, errandezen bultzama eta gero arraio zaldetik, batzuten belaten artiko zuzten, bertzeatzuten alkozen, eta hola ez, etzen leku konkreto bat beti zeten. Segun nondik heldu ziren, nola heldu ziren, eta lehendik kamionean edo torri zirenan non deskargatu zuzten, eta segun hola, asmenta benpein ultzamaldian edo hor belate aldian. Eta gero hemen barna, errandezon kasunten, erranez gureite egiten zuen rekorrido, arraiozti pastu, eta gehienetan legaten barna, eskizaroi bordaldetik, muge aldera. Hoizen, errandezagun gehienetan, behin baino gehiagotan izeintzen alde batetik igual jakiten zutela Guardia Zibila zabiltzela ez dakin non, eta bertzaldetik abietu edo. Beti ere, zainduz, bidia eta hola. Hoi izeten zer rekorridoa, normalki, ultzamaldetik errandezagun hola xen, bide bat edo bertzia ibiliko zuten bat zuten, segun non abietzen ziren, baina rekorridoa izen ultzamatik mugera. Muge, batzuten sara aldera edo hola.
nik kontenago gure aitek hola tratatzia bertze jende batzui, ez? Jakinte bertze kontrabandiste honitzek ez zutela gauz bera inondik egiten, ez? Igual bertze atzu bai, baina esperientzia aski lotxamangarriek entzun izentut eta horrengatik, gure aite behin baino gehiagotan osaba itzinean igorri eta abizetu lekuiteko edo behin benpin izen zen meta bat osua eskatu zagun osabak aite garrantzuela, lehen bailen mutikoiei errantziok eta hola, meta iretzia sartzeko hazienda gatra kanpora, uri kaskarabarra gaizuen fuerte eta atra haziendak eta iretzez bete ginoen beitie deitzen du, beiteia, osea, haziendan talekue, dena iretzez bete, eta jendia handik ordu erdi betera jendia sartu, beitie dena bete zen, eta uniz jende portugaldar jendia, pues goitien ere bai. Eta denak bustiek eta unitzek zapatile edo zapataz hautsiek mendien ibiliz, eta odoletan hanketik behin baino gehiagotan suertatu izen da. Eta orden gure etxean ama itzen zen jatekoa prestatzen altzuena, denei jatera mateko, eta biztertean animeleko lurreko sue izeten ginen lehen goitien. Animeleko suein eta bueltan dena arropaz bustiek eketan idurizuen gure, bueno, ez dakit, surrealiste ematen du orai oroitu nola zen eta dena, arropa idortzen, jendean dako, txandakaz, eta denek batean etzen posible, eta txandaka idortzen. Toi dena oroitute, iteizu gaixoa, ze sufritzen ote zuten hola. Orden, holako anekdotak batugu, ez? Jendea barna sartu, eta bertzea anekdota batzuk ere bai, behin holako franko izentu, ez? Behin baino gehiagotan gainera, jendea eta baite egon izen ere, igual gaizki erranduten bezala hankati minezta, eta ezin segitu, gero bihamonian segiduan ezin segitu oinez, eta gelditu aserrien, urrengo bertze tanda bat, jende tanda bat hortzen zelaik, ordiko sendatue, eta benga, bertze tandakin abieten zen, eta bizteatean etxean egon ere bai. Aitek, behin baino gehiagotan jendia baserrire demora txarrakintek hartzen zituen, eta orai gaurkunean orden peligura zela erten zuten, baina ni gaurkunean arro nago hoi egiten zuela, suertatu zen arbi siatzekoakin nahi ginen, behiandako arbi siatzen ginen, zirrika hundibe zementuzkoa zen, eta arei bueltaman, eta ege bat bazuen hortzakin, eta kupel bat bezala gainean, eta orden arbie han siatzen zen, eta batzuten trabatzen zelaik arbie, hankakin golpea maten ginen, eta segitzen ginen siatzen. Baina egun hortan golpea man eta zazi soberasko man izein nion edo, ebakin zaten hankan hortza horiek, arbie siatzen zuen hortza horietaik batek ebaki zaten hankan, eta, bueno, ez dakit hor izein nituenik, ez da, 8 urte edo 10 urte, hola. Aiztion errandutena kontrabanduan tartia izin zen, nik 6 urte nituelaik 12 arte, edo hola pixki goiti ez. Horai, esaktoz ez naiz oroitzen urteak, baina, bueno, holatxu ez. Eta orden, odoletan ganitzen goitire, aman gana, eta ama abietu zen, bueno, sendatzeko zer, eta segiduan han, benpin, adierazi zagun emakume batek, bera zela medikuntzako lanetan aitzen zena iduri duenez enfermera, amak oroitara zidaten moduen, eta enfermera zela eta intzaten benda amai eskatu, tetrapuekin edo ezagit gasakin eta ze benpin kure intzaten hankan eta bihamonian ganginen medikuen gana. Eta medikuen gana ganta, medikuek aldintzuen bai, eta hau norekin datzute, bai amakin hau ikure oitea, hau amak ez, hau ez datzu amakin, eta, bueno, guze erranbiar erantzun, eta, bueno, xildut etira, eta bera pentsatu izin zuen ez da gizer, ni gezurre edo gu gezurre erran ginola, baina, bueno, hortan gelditu zen, pues zen, oixen,
enfermera batek. Eta anekdota bezala, enfermera horrek gure etxeko helbideak eta hartu zituen, idazteko ideak inteola, eta gero erori ziren, erori erran nahi du, Guardia Zibilek aite eskapatzeko lana, eta osaba ere bai, eta Guardia Zibilek hartu zuzten, eta gerozik ez du jauz jakin. Orden gure idea da, seguraski, berak hartu zuen papera apuntiak edo bota zituela, Guardia Zibilek ez harpatzeko beren, hoi, elbidia eta, toi zintzen ez. Eta, bueno, ze pena ez, orai ez jakitea, edo geroztik ez jakitea beren historia, ez da. Erori ziren eta normalki Guardia Zibilek egiten zuten inguruko kontrabandistek deitu kuartelera, jendia hartzen zu, Portugaldarrak hartzen zuztelaik, edo detenitzen zuztelaik, mendien zela edo non zela, kuartelera eramaten zuzten jendeak eta kontrabandiste berek, Guardia Zibilek zakiten kontrabandistek, deitzen zuzten kuartelera, zetaz, haunitz Portugaldarrek kontrabandiste salatzen zuzten. Hain gaizki tratatu egizenak ziren batzun partetik salatzen zuzten, eta gantziren gure aite, deitu zuten osaba, eta pastu ziren, eta denek errantzuten ez zirela horiek. Toi, dugu ere seinale bezala behazazo. Ongi portatzen mazara jendiakin, ondorioak horiek dire, pues, behar duen bezala. Justu orden temporada hartan edo urte horietan, Portugaldarrak pasten ziren, frantzire pasten ziren garai haietan, hemengo lehengo apeza hiltzen, eta torri zen apez berri bet, errandezagon, eta berazen urda zubitarra, Don Miguel, deitzen ginen. Torri zen, eta entzun izan zuen, jendia pasten zela gabaz edo idena ez, eta eskatu zion gure aitei, ja berak justen altzuen Portugaldarra pasterakoan, jendia pasterakoan. Eta bai ez problemik gabe, eta orden abisetu ginen ze hor duten, atxeko amabiek edo zazi zein ziren, eta apezan etxe ondoti pasten ginen, eta orden bera abisetua izen atia erdi edekie eta egon zen behire, eta bakizu gabaz izetekin eta hola jendia banazka lerruan gaten da, ez da manifa batean bezala jendia gabaz lerruan, eta lerruan gatekin izugarri denbora 100 persona pasteko lerruan ere luzia da, eta 200 balime dire pentsatzazu, eta hola, orden, pasa eta pasa jendia kusi zuen, eta txunditu gelditu zen, eta hoi hemen ingurukoa zela, jakin zuen, baina kusizuelaik, bere begiz kusizuelaik, jendia hola pasa eta pasa oinez, berak erran omentzu lako zerbait. Baina, sineste zine da, jendia bizitzeko hola ibili behar duela, ez? Hoi erran omentzuen, baina txunditu gelditu omentzen, hainbertze jende gabaz pasten, eta hola. Orden, hoi anekdota bezala, eta holako anekdota gehiago ere badire, baina hoi zen polite, hola nahi dut, eta ze impresionia akin gelditu zen apez berria, bai. Kontrabandoei buruz, haunitzek ere badakite ez, bakarrik ez gara solasten, haude tabu bezala maila batean. Niri etzaiti iruditzen tabu behar zuenik izen, ez? Eta pentsatzeu gehiago, gaiunei buruz beharko inuela denon artean ere azalarazi nola gertatu ziren gauzek, nola intziren gauzek, zenbat Portugaldar hilek hemen inguruen ere agertzen ziren, da erteko moduet, egunero ertea sobera da igual, baina maiz hilek harpatzen ziren hor barna. Edo kanalian itua zela, zazi itua zen edo, mendien ere bai hilek eta. Orden, badakigu kontrabandiste batzuk
arrun gaizki portatzen zirela jendeakin. Jendeak, Portugaldarra jendeak, bere bezala teorien, baina nola portatzen ziren, zerta batzun helburue, ezen jendioiei albezein ongi eramatia gan nahi zuten lekure baizik eta hoien bizker diru atratzia. Eta ez zuten sensibilidade minimoi personak zirela pentsatzen. Eta orden, zenbat aldiz gertatu dire, eta kasu eta eramar dut, Legasan konkretoki. Eta oso izaune baite, denek, edo hauniz jendek dakigune. Legasan batzuk zuzten mendien ez dakit non, borda batean portugesak, eta iduri duenez, zeta gauza, gaia arrun konkretoki ez dakit, baino ondorioak bai. Egun bet baino gehiago goxiakan mendien kasin, eta igortzeutea nahi gaztena, arat, ez dakit, jatekoakin edo zerbait, arat. Eta Portugaldarrak, ez dakit nola konkretoki, baina puñalada sartu zioten tripen, eta tripe kanpon zela, aliatu zen justu biziketa eraman zuten priseka operatzera, eta salbatu zen. Baina erran nahi dut, pentsatzazu jendioiek, puñalada eman bazioten arrazoin bat mangabe, baina bazuten iduri duenez, nola tratatzen zuzten. Eta badakigu, bazirela jendeak, hoiek, baina kontrabatiste gehiago ere, arrun modu txarrian tratatzen zuztela Portugaldar jendioiek. Arrunde. Ez zuztela persona bezala tratatzen. Horrek oiniken, miresmen beresibet eta kontenaiz gure aitezenaz. Tratatzeko normala, gure aitegetzen egiten, normala inbarlitzekena bertzeik, eta nola bertzeatzuk gaizki tratatzen zuzten. Kasu, ez dut erran nahi kontrabandiste guziek, kontrabandiste batzuk baziren, arrun gaizki portatu izen direnak jendioiekin. Ez dutenak deus errukik izen nola sufritzen heldu ziren, nola goxiak heldu ziren, nola... Bueno, eta orden, hoi ere gertatu de, eskualdunok ere batugu marronak hemen. Eta gai hau pentsatzut, oiniken gehiago landu barar ginuela, eta ni dakitena parte txikibeta, edo ez parte haundi eben bin. Dakitena, bizi zen dutena, baina hor barna entzuntugunek eta dakigunek gertatu direnak lotxamangarriek dire eta salagarriek ere bai. Eta hau tabubet bezala gordia kasin eta Euskal Herriko memorian barneko zerbait haundiere bada hau. Eta pentsatzeut, denon artean beharko inola argitu gauzok, argitu jendia jakin dezan ze pastu diren, ez? Bertzauniz gaietan argitzen aigaren bezala denon artean, ez? Koikiri lesakarrak ere Portugaldar migratzaileak ezagutu zituen. Komisaria txiki-txikitikan izautu nun, atatxi zena Antonio, Jarzabal eta bere anaia Patxi, Francisco deitzen ginen, osaba, han ibila ziren eta orduan txikitako historiak, nola kontatzen zuten inglesak eta nola garraitzen pasatzen zituzten, bertzaldetik onat, eta gero kaso bat kontatzen zuten beti behin asto batekin joan berzan duzutela, bat hankagai sortukin dozagola eta oinaz ezela ibiltzen eta nola aston gainin ekarri zuten. Eta beti kontua ezatzen zen, hor endarlazan du hortan guruzten zituzten, eta hortik izan zuten salako, salan eterran endarako errekatik goitia izan zituzten, eta urtzen zituzten oi hartzunan. Eta ja gero oi hartzunan bertze batzu biltzen zituzten, eta handikan garraitzen zituzten do Bilbara, do Pasaiako portura, do hori. Eta orduan hori, txiki-txikitikan gau lehimizilin gu ez gehiagoen inglesak zertako gartzen zituzten, gero ja onditzera jo batin, eta jakin solasin eta historia honiz kontatzen zuten, eta orduan guartu ginen hori, gero urte bazun buruz komisareako kontuk zirela aipatzen zituztenak. Portugesan garaian, hemen portugesan garaia deitzen ginen, portugesa pasatzen zituztelikan, hemendikan Frantzia aldera,
historia honiz badire. Orduan, historiak zanen dire polita, baina nik gehienak entzun dituztenak zandu dire nahiko txarrak, ez? Nola kartzen zituzten kamionetan azinda balitzeke bazala, nola uzten zituzten honizan abandonatu bordatan, eta gero hemen honiz gertatzen zena lesakako ingurunetan zaten zen, honizan guruzten zituzten bidasua, gara heldu ziren burutan bazakiten bidaso guruztu bartzutela. Orduan, honizan egin zituzten zen bidaso guruztu, baina, karo, uzten zituzten lesakako aldin. Orduan, karo, gu goroitzen ez gu bi anaia gazte ginelikan, 76 dola zanen zen, 16 urtela zanen gunun, lesakako zubien, guk etxalarran bagunun baserre bat, eta baguzilikan bi portugues arratu gintun karreteran, galduak. Eta galdetu zuten ja Frantzin zaudezin, eta ez, nola, guandik Espainin zaudezin, eta karo, haiekin desesperazioak oso nulikan gu, azkenin bian aiak elkarra hartu, eta gotxin, Land Rover zarroa zatik nun, han sartu gintun, eta eramen gintun etxalarrara Zimeldiko baserria, zaten gunun mugan, arat goti eramen, handikan pixko konpaintu ginen, eta Frantziko aldera pasatzeko nondik bian bar zuten, eta erauz ginen, ez? Eta, garo, kasu gogorrak hemen lesakan bertze batian, hola abandonatuta bat, herriko sarreran bertan, sartu zen, Fonda Maria deitzen ginen toki batin, atia jozun, galdetzeko, hori, ja Frantzian zagon. Eta irek izutelikan, eta rantzioatelikan Espainian zagola, ez dela bandikela Frantzira hori, buelta eman, eta orduan kamion bat pasatzen zen, eta kamionan gurbiltara, nuguru izara aurran holan hiltzen bere burua botazun, gurbiltara desesperazioan ikin, orduan, karo, egan handik eskapu heldu ziren, eta hemen bazuk ongi portatzen ziren, baina, berze zen baizuk, eta, denak badakigun jendia zen, ibiltzen zituz, zakurra, baina, ukargo, zakurran pare edo aguniz ukargo. Hirurogeigarren hamarkada inguru hortan, milaka Portugaldar pasatu ziren Frantziara, Euskaldunen laguntzarekin, lana egiteko eta bizi modu bat hobeago lortzeko, beraientzat eta familiarentzat. Eta ikusten ari duguna da historia behin eta berriro errepikatzen dela. Eta gaur den egunean ere baditugula horrelako emigratzailea beste tokietatik datozkigunak, ez bere gustora, baizik eta behartuta bere lurraldean ez baitago bizitzeko modurik. Erran dut, hausnarketa da, emigrazioa denak desberdinak dire. Adibidez, Portugalko emigranteetan hor gertatzen zena gehien bat ziren langileak, espezialitatik gabeko langileak. Horai Afrikatik heldu direnak hainbertze heldu dire, ikasketak burutu eta gero ogibide berri bat bilatzen. Kusiko dugu orai ere zer den, nolako antolakuntza den gaur Guardian prentsak argitaratu duena. Baina problema da berritzeri izango direla, ni egona naiz bizitzen leku askotan eta horren inguru emigrazio desberdinak ezagutu ditut, baina adibidez Ottawan egonitzenean ni Ameriketan, hainbertze gallego bat zeuden eta beti erraten zuten, no, yo me salté del barco. Nola torri zinen, no, yo me salté del barco, hauek tortzen ziren ilegala New Yorkera, ez dakit nola antolatzen ziren eta gero handi pastet ziren Kanadara. Berdin ere, Afrikan ere ikusi izan dut. Afrikarrak aten ziren gazte guzia behar zuten emigratu Malitik, horrei estatu golpe eman duten herrialde hortek, behar zuten gero Bolikostara. Eta handik, beraien helburua zen, eta arrakasta izana zuten etortzen bat ziren bueltan, bizikleta batekin, irrati batekin eta tergal galtza batekin. Baina ikusten duzu nola denetan, momentu batean jendea mugitzen den bizi modu hobe bat aurkitzeko edo beren etxekoek laguntzeko edo horrelako gauzak egiteko. Eta horrelako gauza bat ditugu gaur eta gure gaztea bai Erasmus eskaintzen diegu, ez da zer, eta eskubidea dituzte, besteak ere eskubidea dituzte, baina dena kendu egiten diegu. Eta hori da gertatzen dena. Kapitalismoa egongo den biztertian eta gutxi batzuk aberasten direnen biztertian bertzen ondasunekin, horrelako gauzak sortuko dira jendeak, beharrezkoa baitu, jatea beharrezkoa baitu, nolabaitera amestea, eta ametsak dire gure bizitzak idatzen dutenak, eta ametsak tirokatzen aldire, baina nil ez dire inoiz hiltzen. Eta hemen ere, hori ikasi beharko genuke. Bai Portugaldarrak sufritu zutela bizi on bat bilatzen, eta orai
beste herrialdetan gertatzen ari den bezala. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade, dentro de ti a cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.